Nafarroako Orkestra Sinfonikoak aurtengo denboraldiko 10. kontzertua eskainiko du Baluarten, Bohemioak izenburupean. Programan Smetana, Martinu eta Dvořáken obrak entzun ahal izango dira. Estilo klasikoaren dinamika eta soinu sinfonikoaren edertasuna erakutsiz. Lukas Maciasek oboea joko du eta zuzendaritza ere bere gain hartuko du. Enpake ikuskizunak, zirkuaren, flamenkoaren eta umorearen arteko fusioa proposatzen du. Malabareak, kantua eta hitza bateratzen dituen lengoaia garaikide baten bidez. Txitxarron Zirko Flamenko konpainiaren lan honek identitatearen inguruko gogoeta proposatzen du. Te acuerdas de ella y ya se acuerda de ti, sino porque iba a venir... Harold Pinterren Viejos Tiempos antzezlanak hiru pertsonaiaren arteko harremanak aztertzen ditu. Oroitzapenek eta irudimenak errealitatean nola eraldatzen duten erakutsiz. Etxera itzultzen den lagun batek senar-emazte protagonisten arteko tentsioak berpizten ditu. Bizita honek susmo, desira eta zalantza konplexuak pizten ditu. Iraganeko oroitzapenak eta orainaldiko egoerak aurrez aurre jarriz. Agoteak Gero Axular dantza taldearen ikuskizun berria Donostian estreinatuko da. Dantzariek agoteen historia eta maskulinitatearen forma berriak aztertzen dituzte. Bazterketaren ondarea eta askatasunaren aukerak erritu poetiko eta indartsu batean islatuz. Berritxarrak taldean egindako ibilbidea amaituta, Gorka Urbizuk hasiera bat diskoarekin hasi zuen bakarkako bidea 2024an. Publikoak txalotutako proiektu honek bira luze eta oparo bat ekarri du. Eta Donostian eskainitako bira amaiera bat besterik ez emanaldiaren grabaketa, bihar iritsiko da primeran plataformara. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.